nik esango nuke lehen ekarpena dela ekonomia beraren kontzeptuari egiten dioten ekarpena. Ekonomia ez delako helburu bat bere baitan, kapitalismoan bezala, baizik eta bi ideologia hauen arabera, ekonomia bitarteko bat delako. Eta nik uste dut guk gure gogoetan horrela hartu dugula, bai? Bigarrena eta oso lotua horretarako, beraz, bitartekoa bada, bitartekoa zertarako? Bueno, ba, besteak beste, bizitzak eta bizitzek aurrera egiteko behar dituzten baliabideak antolatzeko, ez? Eta hirugarrena litzateke, baina hau nola egiten da? Ba, hau egin behar da, zalantzari gabe, harremanean ezarri eta ulertuta bizitzak mundu konplexu batean harremanean kokatu behar direla eta bizitzak ezin direla modu individualizatuan aztertu, baizik eta bestelako, bueno, zapalkuntza, joera eta dimentsioekin harremanetan, izan natura, izan komunitatea edo izan mundu mailako bestelako eskala batzuk, bai? Beraz, lehenengo ekarpena litzateke ekonomia beraren definizioan. Zein ekarpen zehatza egin duen edo zer da guk gehien hartu duguna ekologiatik gogoeta honetan, zalantzari gabe, eta bueno, eztabaida hasten garenean eta dokumentua partekatzeko aukera dugunean, bueno, detailean sartuko gara, transizio ekosozialak Euskal Herrian izan beharreko filosofia eta dimentsio ezberdinen inguruan, ez? Baina nik laburbiltzekotan esango nuke, bueno, ekologiak egin duena dela bai kapitalismoak eta bai munduaren mugak politizatu eta agerian utzi, ez? Bukaeran prisa sartu digu, prisa eta urgentzia. Beste sistema batetarantz abiatzeko eta Euskal Herrian, ba, egungo, bueno, transizio energetikoak ere ezinbestekoak ekartzen duen planifikazioa egiteko urgentzia, ez, planifikazioa egiteko esaten dute herri gisa eta planifikazio horretan kontutan hartu beharko ditugun elementu ezberdinak eta planifikazio horren izaera demokratikoa ziurtatzeko. Beraz, ekologiak nik uste dut gure gogoetan detailean sartu gabe nagusiki egiten duen ekarpena da urgentziarena, denboraren faktorea kontutan hartu beharrekoa eta ezinbestekoa den transizio herri honetan egin beharko den transizio ekosoziala hori justa eta demokratikoa izan dadin eta egiazkoa izan dadin ezinbestekoa den planifikazio eta prozesuaren beharra, bai? Eta feminismoa, zer ez du, ze ekarpena ez duen egin feminismoa, ez? Nundik hasi, nik esango nuke, feminismoak azkenengo bi hamarkada hauetan eraldatu duela ekonomia klasikoaren kontzeptu guztiak, akademikoak, historiografikoak, estadistikoak. Feminismoak eraldatu duela ere kapitalismoaren kritika eta feminismoa gainditu duela maila batean, bueno, orain arte sozialismoa eta sozialismoaren aldeko mugimendua eta estrategiak ulertzeko moduak, ez? Feminismoak etapa berri bat ireki du, nik esango nuke, eta igual oso pretentziosoa da, edo oso izan daiteke oso, ez dakit, haundia esatea feminismoak ziklo historiko berri bat ireki duela alternatiba ekonomikoa proiektatzeko eta implementatzeko garaiari dagokionez, baina nik konbentzitua nago hori dela, lanaren kontzeptua aldatu egin du, ekonomia egiteko dauden marko eta nodo ezberdinen arteko harremanak aldatu ditu, familia, merkatua, estatua, alternatibak beraiek aldatu egin ditu, mundua
ikusteko betaurrekoak aldatu egin dizkigu, beraz, bueno, feminismoa egin duen ekarpena erabatekoa da eta transversala. Beste kontua da, ea gaitasuna izango dugun guk ekologia politikoak eta bai feminismoak eskatzen diguten eraldaketa kontzeptuala hartzeko eta gure egiteko, ba, euskal sozialismorantz egin beharreko transizio horretan, baina bueno, gogoeta hau ez da isten egingo dugun lehen markoarekin edo lehen proposamenarekin, eta zalantzari gabe, bueno, elementu hauek sakontzen jarraitu beharko dira, bai?